Gizartearen garapen globalizatuaren zurrunbilo eta kontsumo ohituren joera erradikalei so eginez gero, hausnarketarako eta neurriak hartzeko unea dela ohartuko ginateke. Herri eta hirietako merkataritza eta komertzio txikiaren eguneroko praktikak kontutan hartzen badira, ingurune urbanoan emandako aldaketa soziodemografikoak, kontsumo ohituren eraldaketa ekonomiko eta kulturalak eta praktikan diren politika publikoak biltzen dituen argazkia osatuko genuke. Merkataritza, herrietako komertzio txiki eta tradizionala, elikadura distribuzio eta integrazio sozialerako espazio moduan ulertzen badugu, globalizazioaren prozesu sozioekonomikoaren ondorioz, politika orokor eta ekonomiko nagusietara, izaera sozial, kultural edota ekonomikoa duten erresistentzia edo berrikuntza prozesuetara egokitu den sektorea dugu. Transakzio ekonomiko eta funtzio komertzialez haratago, harreman sozial eta simbolikoetan oinarritutako elkarrekikotasuna eta birbanaketa garatzen dira merkatari eta herritarren arteko elkarrekintzan. Espazio urbanoan gauzatzen diren harreman sozialen eragile garrantzitsua dugu komertzio txikia. Herri edo auzoaren eredu bereizgarri. Egungo merkataritzaren erradiografia egingo bagenu, benetan irudi kezkagarria izango genuke eskuartean. Alde batetik, azken urteotan herri eta hirietako komertzio txikia pairatzen ari den gainberaren aurrean egongo ginateke. Paisaia urbanoa erabat aldatu da azken hamarkadetan, eta horren ondorioak aspektu sozial, kultural eta ekonomikoan dagoeneko nabariak dira. Bestetik, herritarrak subjektu aktibo diren heinean, herrietako biziberritze eta ekonomia jasangarria helburu izanik lan egiteko garaia da. Egunerokotasunean egiten diren hautuen kontzientzia hartu beharra dago. Norbanakoen kontsumo ohiturak zer nolakoak diren eta zergatik diren horrelakoak hausnartzea egokia litzateke. Egoera hau azken 2 hamarkadetan hartutako erabaki politikoen ondorioz sortutakoa da. 2001ean indarrean jarri zen EAEko merkataritza jarduera legea. Honek merkataritza gune handien arteko lehia askea ziurtatu eta arautu egin zuen, azale handiko saltokien hedapena bermatuaz. Merkataritza gune handiei bideak zabaldu eta arrastarekin batera, herri guneen gainbeheran eragina izan du interakzio soziokultural eta ekonomikoari dagokionez. Sistema ekonomiko-finantziario honen eta merkatu librearen eragina nabaria da. Herri guneak desertu eta gune bakarti bihurtzarekin batera, norbanakoen arteko hartu-emanak ere desegin egin dira. Tokian tokiko komertzio txikiarekiko harremana eten egin da. Ingurune hurbilarekin genuen atxikipena bertan behera geratuz. Indibiduaren aizia eta kontsumorako espazio bilakatu zaizkigu saltoki handiak. Herri guneetako kale, plaza eta espazio publikoaren kaltetan. Herri eta hiriguneetako merkataritzak eta komertzio txikiak lurraldearen jasangarritasunean betetzen duen rola ukaezina da. Herri eta eskualdeak ingurune jasangarri, atsegin, gertuko eta biziak bilakatzeaz gain, hirigintza jasangarriaren oinarrizko ezaugarriak ditu berarekin. Hala nola, tokiko kulturarekiko errespetua, gertutasuna, irisgarritasuna, funtzionistasuna, kalitatea eta elikadura subiranotasuna, ohitura, tradizioa, abegikortasuna eta oreka sozioekonomikoaren eragilea ere bada besteak beste. Eskualdeko ekonomia eta ehun produktiboan eragin zuzena du, baita tokian tokiko ekonomia zirkuitutan ere. Europar Batasunak dioena gogora ekarri eta aplikatu beharra dago. Hirigintza politikak eraldatu behar dira, hiri eta herri jasangarriak nahi badira. Toki garapen integralean gobernantza ereduak aldatzarekin batera, tokiko eragile sozial, ekonomiko, kulturalen eta herritarren parte hartzea oinarri duen eskualdeko entitate eta udalekin elkarlanean sortutako planifikazioak behar dira. Eredu komertzialak, tokian tokiko jasangarritasuna izan behar du ardatz. Mugikortasuna, ingurumena, kohesio soziala eta hirigintza jasangarria oinarri dituen plangintza behar dira. Sektorearen parte hartzea beste eragileekin batera ezinbestekoa da eragile aktibo gisa. Herri eta hirietako bizi-kalitatea eta interakzio soziokultural ekonomikoa garatu nahi badira. Entitate publikoek eremu urbanoaren berreskuratze prozesuan aurrera eramaten dituzten ekintzak, hau da, herrietako biziberritze eta birbaloratzean egiten dituzten ekimenak, ez dira nahikoak baldin eta sektoreak aktiboki parte hartzen ez badu. Tokiko ehun produktiboaren partaide diren heinean, beste sektorekin batera eskualde eta herrientzako zirkuito ekonomiko-finantziarioen garapenean eragile aktibo eta zuzenak izan behar dute. Jasangarritasun hirigintza politikak eraldaketa dakar berarekin. Komunitate inteligenteak, sortzaileak, parte hartzaileak eta integratzaileak elkarrekintzan jarduteko espazioak berenganatu behar dituzte herritar eta eragileek.